Eguerdian Joseba, olatzegi gure naz, orekan bateko arduraduna, eta gaurko honetan erditze osterako ariketak eta aholku batzuk emongo daguz. Guazen barrura. Bueno, gaur esan dugu maura, erditze osteko ariketakin hasiko ara, eta horretarako daukagu hemen Sara modelo maura gauzak erakusteko. Oso garrantzitsua da gutzako, mediko baten baimena eduki bidegu, ginekologua edo matroniak baimena moten gaitxu, dana ondo dagola, ez dagoela arazorik eta algara hasi biharrian. Uka holkatzen dugu bebai, zoru pelbikoko ofizio espezialista batean aizutia, apizkat ikusteko zelan dagoen zoru pelbikoa. Hori dana ondo dagola, edo erdi ondo dagola, eta baimena daukaunean, bertora etorriko ara. Orduan, hasiengo ara ariketak etzen. Bueno, lehenengoko ariketan transverso muskuluan zentrako ara. Transversoa da abdominalen azpizan eta ordun aldizan asko sufrituen daben muskulo bada. Ordun hori barriro indartuen bidugu. Hasiko ara, super simple biharra etzen, eta izango da arnaziaz, hartu arnaza, eta botaten dugunean tirrina edo silborra berutz erungogu. Hori da. Zuek etxian, hau nahi badozuein, eskuak hemen ipinitza, kaderan, horri garriko zue aktiba etzen dela transverso hori. Eta hor ja lantzen gauz abdominalen barruko muskulaturia. Hau aldo guen, 8 bat bidar. Hartu arnazia lasai-lasai, bota eta tirrina direkzio horretan doia. Ariketa hau oso erreza eta oso simplia dalez, pizka komplikatzeko aldo guzipini material desberdinak. Etxian basa ozen, kojin bat alda izan. Belaun artian sartukot, eta ja hor aduktora be aktibata dagoz. Eta gero, besuak gora ipiniz, goma bat ipiniko tamen. Eta orduan nengo duguna da, arnazia hartzen dugunean hartun, da botatekeran tirrina bera, eta besuakin zabaldu. Eta hainkak be geldi. Damen daukau aktibata aduktorak, aldaka, transverso, eta atzetik eskapulak bebai. Hartun arnazia barriro, bota berut, tirrina berut, eta besuak zabaldu hor suabe, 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 suabe. Hortxe. Bueno, aurrengo ariketia transversua segitzen dugu, baina transversu aparte landuko dugu abdominala eta obliku, albuan dagoen muskulatura hori. Orduan, bera kolokako da, hainkak pizka flexionata, lepua zuzen gogoratu elegante egon bigara, besuak pizka zabalik ukonduak, eta hona menengo da bena da, arnazia botaten da benean besukin aurrera joan. Hartu arnazia, bota, eta bardin tirrina barrura doia, eta besuak aurrera. Hartu arnazia, relaja, bota, tirrina barrura, besuak aurrera, hori da. Hartu arnazia, bota, vale. Bueno, ariketa honetan bez, jarraitzuen gogu transverso eta abdominala lantzen, baina aldi bardinean bizkarreko muskulaturia belanduko dugu. Orduan, hainka bat lurrian ipiniko eta bestia goizan, besua aurrian, eta gomiaz tiratuen got atzera, ukonduak pegata eukitza gorputzera. Hartu arnazia aurrian, eta botatekeran tirrina barriro barrura, eta besua atzera. Gogoratu, bizkarrezurra zuzen eukibiotela, tirrina barrura isia botaten dutenean, eta atzera. Bueno, aurrengo ariketan, dana juntako pizkat, aldaka dana landuko transverso lehengo modura, baina gluteua bebai atzetik. Orduan, arnazia hartuko dugu, da botatekeran tirrina sartukot barrura, eta gluteua gorutzi gokot, eta hor aldot eutzi. Hartu arnazia barriro eta berutz goiaz, bota, tirrina barruan, gluteua hor aktibata ondo eta fuerte. Bueno, ariketa hau erreza dalez, pizka komplikateko goma bat sartuko txau, bai? Enketatik sartuko gu, kontuz, belaunen hor goizan sartuko gu, eta menengo una da bardina, arnazia zibiliko ara. Hartu arnazia, botatekeran tirrina bera, gluteua gora, eta pizkat hainka zabaldu hor, tensateko gluteua, bai? Indar gehiago emateko. Hartu arnazia berut, eta botatekeran bardin, tirrina behian, hipertiza fuerte, eta hainkak zabaltzen. Hola, segiduko dugu lantzen transversua, gluteua, eta hainka zabaltzekeran pizkat tentzino gehiago emongo dutau gluteuari. Bueno, eta horekan batetik nahi dutzuegu esan, ez eukitziko ikararik erdituta gero kirolian hasteko. Profesional baten eskutan ipini, eta aurrera. Hurrengo baten ikusiko ara, bale? Agur!